Nola bizi zenuten, altzan bizi zinetenak gari batean, altzan alde batetik gaizki, bestetik pake gehiago. Bestetik altza, bea, gobernatzen zen garailean, alkatia, Vitoriano Roteta. Denbo asko non zen, Roteta Marrillu hoi, horko, San Vitoriano hoi. Eta geho, konzejala, horko bazarretara, hangua, karrerako inor gutxi, baina, bate beste imengan zaiteko eo, ondo ez ikusi jaizateko eo, eta orduan, denak ezagunak. Eta reunio bat, eta diskutitu, eta azarriek, hoi, herria bertan. Donostik eman zunean, orduan ez zinen enteatzen. Eta hemen, borrokan ilazein zabiltzan noik, hau pasamentek eta, hango ez dakizainak eta, jendia kategori gehiagua, eta herrian pake gehiago. Gizurra dirui, baina, ez bakuz asko enteatzen ez. Eta Vitoriano Rotetoi, ne ustez, gizon on bat, baina, behai obligazio. Orduan zian, tuntxunerua, Eugenio Artolos de zulu apelidua. Igual da, apelidu metik. Jo, tamborrerua beste atzun. Berez goiarriarra eo. Eta, Zamartziletan da, herriko festetan da, aihotzuten. Eta, jo binin ez da, zerbait txarke egingo zuneo, tamborreru horrek, eta, juzgagugak eo, zerbaiten gatik kastigo hemen hartziola. Tamborreru horri. Eta, alkatei, beak 6 kilon kastigua, Roteta horri, Vitoriano horri, jartzeko tamborreru bai. Nik izona ze kastigu mango jopa. Pentsazu, zi kastigu. Ez zin erabaki, harrekin. Teka batzanian, ze jartze joan ez tegit. Goizetan ez tegit noa jun. Uzkei bat. Artaneko gizona, eta beste ere txarbide ibiletzen ez, laun arteko gizon bat, tamborreru ere, nio kastiguan ez tegit, zeatik izan zen. Gua esan dena, artean gugumen zamarrak eta gauzoetez baino gehiago, zozo kapitan da, biliarro kapitan da gehiago, ebiltze ginen da, eta gomen ayuntamentuan, Don Luis Aramburu, zan, sekretarioa, organista, herriko urbanista hua zan, eta oizan, Santa Barbaran ez, Casas Baratas, hor amabietxeo badia, eta oa indik horren oian oskei. Hor eskerretikan lehenbezikuan, eta bigarren hor bizitzen, eta bazitun, 3 seme eta 2 alaba eo. Eta semia 2 ni baino zaharrauak, ziren, bizi badia ere, gunezko, nahi edadik izan dituzte. Eta gero, gaztiena, Juan Jose ustet, Aramburu, Luis Aramburun semia. Hoizan, ayuntamentuko sekretarioa, eta Elizako organista, jo, alkatea, lehen esan dean Vitoriano Roteta hoizan alkate, lehen askuen. Jo, altza, Donostia izaldu zuten jo nien 39, el año 39. Nien nun bite letuet, 39, 40 zala baino, nien ustez 39 bien zan. Eta orduan zuen alkate, txapelgorri jesatzen zuten. Alto Mia Cruzeo hor bizizena, baina illa ordu arte bezala, Vitoriano hau urtietan, zen Vitoriano.